Egunon guztioi. Koldo Mitxelenak esan zuen bezala, euskeraren egiazko misterioa iraupena da, ez da jatorria. Eta hori da guk gurea egiten duguna. Eta gurea egiten duguna, azken batean misterio hori gure esku dagolako. Euskerak iraun egin baldin badu izan du, hiztunak izan egin ditulako, erabilia izan duelako. Beraz, ezagutza eta erabilera da erronka. Eta alde horretatik, Eusko Jaurlaritzaren ordezkari nagusi gisa, bai sailburuak eta biok ere, argi daukau, euskera dagoela Eusko Jaurlaritzaren zereginaren erdigunean. Eta erakusketa honek badu guretzat erronka bat, azken batean gurea egiten duguna. Hiztunik badu, euskera bada esaten du. Eta zentzu horretan bada, orain arte lortutakoa hiztunei esker izan egin dela, beraz baikortasunez begiratu behar diogu etorkizunari, baikortasunez nahi dugulako eta eutsi egingo diogulako, eta beste alde batetik ere konpromiso bat ere eskatzen du. Azken batean bizikidetza ari gara hitz egiten, eta bizikidetza da Jaurlaritzaren zereginik eta ardatzenen artean nagusienetarikoa, eta baita hizkuntza bizikidetza. Hori da guk konpromiso bezala agertzen duguna, hiztunei eta biztanleei oro har eskatzea, aldarrikatzea bizikidetza eta baita hizkuntzen arteko bizikidetza ere bai.